Ez denez lehenengo aldia, ba, pixkin bat, baina bakitzu, ba, daukazu nolako nervio horrek eta pixkin bat edo kudeatzen. Eta hortaz gain, biaiatzen gabiltzen ez azken aldian gauzatetik eta beste batetik promozioagatik edo laneko kontu batzugatik, nik personalki asko ez dut pentsatu. Bai, nik ere ez. Batez ere sentitzen duguna, nik uste nire kasuan, eta zuk pentsatzen dut ere bai, da nekia. Bai, ze azken urteetan nik uste dut goien, zea asunto hau, sortu dituztela, topaketa pilo bat, baina pelikula egiten zaudenean ez zaude sarietan pentsatzen. Gustatuko litzaizuke noski, ze azkenean, hori ona da promoziorako eta pelikula ikus dadin, ez? Baina ez dago zure kontu, orduan ez zu saiatzen zea istorioa eskuartean dakazun istorioa ahalik eta modu hoberenean kontatzen eta gero gerokoak, ez. Nominazio agian nagusiena dela pelikula onenaena, hori aterpe horretan edo danak sartzen gara, esan nahi dut pelikulan, taldian egon garen danak, ez? Orduan, bai uste dut, taldia sentikin dela representauta izendapen honekin, aldi berean pixkat ere, premioak diana, niretzako, horrek ere baduka askotan saritik, ez da? Bueno, ba, rekonozimendua dalako. Justo, Jose Ramonek ere, Jose Ramon Sorizek, pentsatzen zuri ere bai bidali zidan, bueno, zizkidan argazki, ez dakit argazki bat, edo bideo bat, edo eta berari esaten nion, ez? Jo, Jose Ramon, azkenean, ikonikoa bilakatu zea, ez? Polita da ere bai, ez? Ikustea nolabait, pelikulak, bueno, ba, jendearen imaginarioan edo, ba, tokitxo bat eukitzea lortu duela, ez? Batzuetan, agian pelikula bat egiten duzu, baina ez dauka, punto ikoniko hori, ez? Eta badirudi, ba, behintzat Maspalomasek modu batean behintzat, lortu duela, ez? Pop bilakatu da, Maspalomas. Baina ez bakarrik Tolosan, neri Debagoienatik ere, lagun batek bialdu zidan, bea jantzita eta bere ondoan beste bat, eta, bueno, ez, ematen du, ba hori, ez? Ba hori, ba, popularra bilakatu dela, eta azkenean zentzu horretan, Ausarta izan dala bera, gu azkenean, niri iruditzen zait, logikoa zala, bere aukera, ez? Hasieratik planteatu zan, Jose Ramon Soroiz izatea. Ez dakit, badauka berak, nolabaiteko, bueno, ez dakit, fragilidadea deitu, bai, horrelako, begirada beldurti bat, ez, edo, Vicenteren pertsonaiari oso ondo etortzen zitzaiona, ez? Eta hasieratikan, eta gero gaina, nik uste dut, denok dakigula oso aktore ona dela, orduan, nik uste dut aukeraketa, logikoa zela, ez? Gero noski, konbentzitu du beharra zeon, bertan pelikulan egin behar zituen gauzak edo, ba, egiteko, ez? Eta horretan, bueno, ba, prozesu bat egon da, luzea, nik uste dut bera ere pixkanaka mentalizatzen joan dala, ze ja urtebete lehenago ja berarekin, kontaktatu genuen, eta orduan urtebeteko prozesua izan da, ez? Bera ere nolabait, pertsonaia egiteko edo prestatzeko, ez? Orduan, bueno, ausardia berea izan da, ez, batez ere. Gainera kontutan izan da, ba, berak ere, ba, bere burua asko, bere buruari buelta asko ematen dizkiola, eta beti zalantzak dituela, eta orduan nik uste dut berarentzako, bueno, eta berak esaten du, ez, azkenean, pelikularen, rodajearen amaieran, ez, bea oso harro zegon, ez, egin zuen, prozesu guztiarengatik. Jose Lontxona komentatzen duzu, eta claro, gure adinetik gorakoentzat Jose Lontxo da, baina gero baita Arizkorreta, guretzako bai, edo, eta gero ondoren izan zen Martin, eta gero orain da gaztetxoentzako, Aitona, Aitona, irabazi artean, ez? Orduan, nik uste dut generazio ezberdinei inpakto hori sortu diola, porque dira personaje ikonikoak aldi berian, zuriak edo dianak, eh? Zuria zentzu honen esate dut, eh? Behin batek esan duzkun, da niri asko gustatu zitzaidan, Vicente, gure Maspalomaseko Vicente, nolabait izan zitekeela Jose Lontxo 35 urte barru. Maspalomasea joan zaigu Jose Lontxo, eta han gelditu da gustora, ez? Eta, bueno, Hori poetikoa edo izateaz gain, uste dut hitz egiten duela asko Jose Ramon Zeruizetaz, ze uste dut hor bere personajetan edo bai erakusten duela, Joxemanek esan duela, ez? Begirada, fragilidade hori, baina aldi berian, egitik asko, ez? Eta egitik asko daukate, komentatu ditugun personaje guzti horiek, ez? Badauka umorea Candidok, ez da, nik uste dut. Bai, baina hori izan dala, normalean beti da tipo gogorra, eta kasu honetan tipo gogor bezala hasten da, baina gero hor umorearekin jolastuta, ez, lortzen da nolabaiteko goxotasun bat pertsonaia horretan, ez? Nik uste dut hor, hasiera hasieratikan, castingean agertu zanean, argi ikusi genuen bea zala. Eta, hau gertatzen da ez askotan, eta Candidokin izan zan sartu eta esan bea da. Paper hau ezin du beste inork egin, ez? Eta zu egon zinen hor castingean. Bai, ni tokatu zitzaidan behi replika ematea, eta, claro, bea niri hitz egiten, gaina hartu genuen eszena hola umorea zeukana, eta beak zeukana baino umore gehiago inkluso jartzen zion. Bueno, edo behintzat bere era jartzen zion, ez? Da personaje bat agian ez duna, o, bueno, bai, Xantik barre egiten du, baina bai dauka pronto serio hori, baina seriotasun horretatik askotan umorera joten da, ez? Tuteran egon nintzen eta bertan, Tuterako lagunekin edo, bertan muestra badago, eta gero afaltzen, eta venga, goazen porra bat egitera, eta irabazten duenak besteek, gonbidatzen diote, uste dut Urolara joango geala. Nik ez dut Eta egin nuen, nere ustez, aurten, sari gehienak, Los Domingosek irabaziko ditu. Eta bueno, guri, nik esperantza daukat Jose Ramonekin, a ber, hoi gauzatzen dan. Nik ez dut egin, ze bat ez zait gustatzen normalien porra egitea, ez dut oso ondo pasatzen. Eta normalien entzuten dutenean inguruan baten bat o zuek o tal hitz egiten, nik uste dut hau tal, fisikoki ezin banaiz altxatuta joan, saiatzen naiz ez entzuten. Ez zait gustatzen ze ez dakit, bueno, ba azkenean, gozamen kontua da, eta porra egitearen kontu horrek gozamena ekarri behar du, edo ez dela ez. Eta, bueno, nik barruan badakot nire ideia, baina momentuz ez dut esango. Eta, bueno, gu beti ibili gara hola lanian. Egixa da, ba, kasu honetan, Jose Marin historia personala dala, bere burutik ateatakoa, beak gurekin konpartitu eta guk gure feedbacka ematen diogu, baina beak idatzitakoa da. Eta, horri niri personalki pilo bat eramaten ostan pilo bat errespetutik edo begiratzea, beti, ez? Baina kasu honetan, beitu, goazen ikustea pilo bat, nondik joan daitezkeen eta kontuak, nik nun lagundu ahal duten, nun eman duten iritzia eta baina behin ja zuzenien sartzen zarenean ko-zuzendaritzan, hola sinisten dut nik, hola izan behar da, bestela ez duzu ekarpen handirik egiten, berea bezain beste nerea da. Nahi dut esan, ko-zuzendaritzan pelikula, ez? Egia da, konparatuta beste pelikula batzuekin eta nik zuzendu duten pelikula batzuekin da, hemen gidoian ez nagoen arren, bai sentitzen dut bestia bestekoa dala neria Maspalomas. Agian gehiago, igual dalako bai pilo bat, berriena, ez da, eta freskoen dakotzuna. Baina nik uste dut hortik ez pasaila gerturatzen ez dakola zentzu askorik. Ze, eta gau nik badakit baita Josemarik, ba, azken 25 urte goaz batea. Badakit hori onartuko duela, eta ez bakarrik onartu, hori eskatzen duela. Bestela, pelikula ez da irteten nahiko genuke bezain aberatsa, ez? Eta horrek, konfiantza horretatik, bere materialetik, atea irekita esateko baitu baino zure ekarpena, ba, bueno, igual, emuten dauena haino erresagoa izan da. Niretzat behintzat errexa izan da, eta oso eroso eta oso pozik sentitu naiz, Maspalomasen murgiltzen. Konfidantza asko dagoela, ez? Eta azkenean, bueno, istorio pertsonala da, baina baita ere konfidantza asko dago Aitorrekin honetaz guztiaz hitz egiteko, ez? Ez dago hor, ai, hau, palo emango dit hau berari kontatzeak, edo orduan hasiera hasieratik, konfidantza giro, handia zegoen, ez? Eta niretzako, kreatiboki noski oso lagungarria da, ze horrela gaude ohituta, ez, lan egitera. Baina gero baita ere neri kasu honetan, claro, istorio pertsonal bat izan da, ba, Behin ja hasten zeanean, ba, ekipoko jendearekin eta partekatzen, ba, nolabait sentitzen zea espuesto bezala, ez? Vulnerablea sentitzen zea. Eta norbaitek pertsonaiari buruz hitz egiten duenean, nolabait pentsatzen duzu zuri buruz ere ari dala, ez? Eta kasu horretan, ba, egon dia momentuak, ba, pixka bat ahul sentitu naizela, ez? Edo, eta hor Aitorren laguntza izugarria izan da, ez? Batzutan igual zalantza egin dezakezu eta jo, baina hau kontatuko dugu edo hau, eta Aitorrek hor beti egon da, ez? Ba hori, indartsu nolabait esateko, ez? Eta hori garrantzitsua da. Baina, barkatu, permitidu didazu esaten, idea nuklearra oso garbia zalako zuk ekartzen zenuna, eta horrek diferentziatzen zuen beste gauza batzutatik, kontatu ahal ditugun beste gauza batzuetatik, eta horri eutsi behar geniolako, eta hor adostu genuen berehala, hau honi buruz da, ze Maspalomasek konkretuki baditu, ba, sexuaren kontua, ez? Hainbat estena, hasten bazara negoziatzen, esaten, ai, izan beharren 7, izan daitezke 3, aktoreakin edo, ez? Edo produktorearekin, edo tokatzen lakin, ja esentzia galtzen du, ez? Eta hor, bueno, horregatik, ez? Pixkin bat garbi zegoen hor zegoela nukleoa, eta eutsi behar geniola, eta bueno, eta gaina neri personalki horrek jartzen zidan. Osea, ez duzu, osea, hori da, pelikula bat hartzen duzunean, zerbait heldu behar, zerbait egin behar duzu desberdin izateko aurrekotik. Ze bestela errepikatzen zabitz, ez? Heldu behar dizu zerbait esatezula, beitu, hau sekula ez dugu egin. Eta Maspalomasen kasuan, gidoitik ja oso garbi zegoen, zituen berezitasunak, ez? Goazen hartzea hori gozatzeko. Niretzako oso garrantzitsua zan baita ere, LGTBIQ plus, kolektiboko jendiak edo, nolabait, pelikula besarkatzea edo onartzea, ez? Niretzako oso garrantzitsua zan, baina baita ere beste publikoak, ez? Eta iruditzen zait bai batzuk eta bai besteek, nolabait, ulertu dutela, ez? Egoera hori bizi izan ez dutenek ere nolabait, bueno, ba, antzekotasunak izan dezaketen egoerak bizi izan dituzte, ez? Eta azkenean, nahiz eta sexu edo orientazio sexualarekin zerikusirik ez izan, ba askok dauzkate beraien, armario propioak, ez? Eta nik uste dut alde hortatikan jendeak nolabait, pelikularekin, bueno, loturak ikusi ditula, ez? Eta gazteleraz. Edo aleman, ez? Incluso, momentu baten, momentu batean, ez, ez, turista bat, bueno, turista bat ez, pertsona bat bizi dana Maspalomasen, beste nunbaitetik etorritakoa, ba, jende asko dago norvegiarra, alemaniarra, Maspalomasen, eta incluso gogoratzen naiz, Jose Mari komentatu zuela, igual alemaniar bat, normalian, historia berak, eramaten zaitu erabaki bat hartzera. Markoren kasuen adibidez, logikoa zan, izatea katalanez da erderaz. Ez dauka buelta askorik horrek ez, hitz egin dezakezu, ba, pixkin bat portzentajea zeintzu dian, eta hori ez, baina... Eta, Maspalomasen kasuen, alde batetik bai bazegoen, ba, gogo bat edo pixkin bat, bueno, loreak eta 80 egunaren, neurrira eta mundura ere bueltatzeko, ez? Aktualidadia, euskaraz, guk euskaldunak izan dabe oso naturala ateratzen dan zerbait da. Eta, bueno, ba, bai da bonus bat guretzako. Osea, bai sentitzen duzula, egiten duzula nolabait edo ekarpen handiago bat zinematografia batei, herri bati, nahi duzun moduan deitu. Baina, bai dago hor zea bat, ez? Horrek ez du esan nahi, osea, horri helduta, bizitzen zarenik, adibidez, La trinchera infinitan garbi zegoen baita andaluzieraz izan behar zela. Eta historia hori nahi izan kontatu bai ala bai, ez? Ba, orduan hor hartzen dira hautuak horren arabera, ez? Eta guk, bueno, ba, Maspalomasena oso natural ikusi genuen, bere momentuan. Bai, eta zuk esan duzuna, ba, zegoela gogo bat ere bai, ez, euskerara itzultzekoa, eta istorioa generikoa bada berez, ez, esan nahi dut ez da trintxera edo marko bezala, ba, behar dituzula beste hizkuntza batzuk, ba, logikoa zan baita ere euskeraz egitea, eta gero ere nik uste dut,. Diferentzia handiagoa markatzen duela Maspalomas eta Euskal Herriaren artean, hizkuntza aldaketa bat baldin badago ere bai, ba hori, ez? Egingo bagenu, ba ez dakit, Madrileko gizon bat edo azkenean hizkuntza bera entzungo litzateke denbora guztian, ez? Eta horrek nik uste dut diferentzia horrek ere nolabait ematen diola, bueno, ba, bi munduen arteko diferentzia edo areagotu egiten duela, ez? Nik adibidez erderazkoa ez dut nahi izan ikusi ere. Zuk ikusi zu? Ez. Ni eski beldurra ematen dozt. De hecho, noiz edo noiz, kolokio bat egin dugunean eta bateko beste batek esan digute, incluso kexatu egin die, esaten, uf, soinua egin zait pixkat, hizkuntza batekin edo beste batekin kontatziak, pelikularen komunikazioak pelikula aldatu egiten du. Osea, askotan, aldatu dezakezun moduan aktore bat aukeratu edo beste bat aukeratu. Edo dekoratu bat aukeratu, beste bat aukeratu. Pelikula berdintsu atera daiteke, ikusle, ba, hotz batentzat, ez? Ikusle bat ez daukana, preferentzia konkreturik, seguramente. Berdintsu iritsiko zaio. Baina hor badago zerbait, kontatzen duzunean hizkuntza batien edo beste batien, ñabardura asko dauz, nolabait edo, era batea kontatzen duena pelikula, ez? Eta nik, Maspalomas beti ikusi dut erderaz, Maspalomasen euskeraz, hemen, eta azpiatziekin, eta kanpoan egon garenean, eta ikusten duzu oso oso berdintsu iristen dela hemengo jentiari iristen zaio moduan, hemengo Euskal Herriko jentiari, orduan. Oso momentu onean gaude, ez? Eta nik uste dut hor eragina izan dituztela faktore desberdinak, ez? Agian azkenetakoa, ba, orain, dauden desgrabazioak, bueno, ba, pelikulak egiteko, diru gehiago egon daiteke, egia da hemengo teknikoak ere lan asko egiten ari diala eta horrek, esperientzia suposatzen du, eta nik uste dut hemengo, ekipoen, nolabait, engranajea edo oso engrasatuta dagoela, ez? Eta hori nabaritzen da nik uste dut filmen ja kalitate estetiko eta teknikoan, ez? Baina horretaz gain, bueno, ba, nolabait bide bat egin da azkeneko urteetan, ez? Eta, bueno, azkenean nik uste dut, zinematografia bat edo evoluzionatzeko gauza guztietan bezala, garrantzitsuena erreferentziak diala, ez? Orduan, nik uste dut geroz eta erreferentzia gehiago daude, jendeak sinistu dezake, jo, ba, hemen, zine bat egiten ari gea eta goazen aurrera istorio honekin, ez? Agian orain dela 25 urte ez zenuen ez da pentsatu ere egingo, ba, Karmele bat edo Gaua bat egin zitekeenik Euskal Herrian, ez? Eta gaur egun, nolabait sinisten duzu, ez? Eta hori nik uste dut garrantzitsua dala, ez? Orduan, hori urteen poderioz, bueno, ba, nolabait, metatzen ari gean, bueno, aberastasun bat da, ez? Eta alde hortatikan, ba, iruditzen zait nolabait gaur egun gertatzen ari dena badala urte horien emaitza, ez? Baina baita ere, bueno, badakigu batzutan urte batean egon daitezkela, ez dakit zenbat pelikula eta gero hurrengo urtean ezer ez, ez? Bueno, sektore hau ez da, ez da ere, oso, ez dakit nola esan, oso produktiboa, ez? Orduan ikusiko dugu hurrengo urteetan zer gertatzen da, baina desde luego oain tokatu zaigun momentu hau, nik esango nuke oso positiboa izan dela, ez? Azken aldian entzuten da jendea kexatzen euskal zinema momentu ona ez, baina bai esaten dala, baina ez dala horrela, euskeraz ez diela egiten pelikulaik apenas, hori beste horren barruan beste eztabaida dala. Uste dut egia zer da euskal zinema, zer da euskal zinema, euskaraz egiten dan zinema, zera, beste berezitasun bat ematen duen zerbait dala ados egon naiteke, baina beste hizkuntza baten egiten dana, baina hemen gertatzen dana eta hemengo jendeak egindakoa dana ere niretzako euskal zinema da. Eta uste dut hor askotan, eztabaidak nahasten diala. 1% egiten da, 2% egiten da, baina guk gatoz, hogeita bost, adin badaukagu, ondoen gazteaga, baina adin badaukagu, eta Gu gatoz sentitzen duguela, gainera, gatoz desertu batetik, ez zan ezer egiten, orain dela 15 urte, ez, orain dela 20 urte, ez? 80. Hamarkadan egon zan holako, bueno, ba, diru funtsak sartu zan eta loraldi bat, gero hortik aurrera ezer, bakarrik animaziozko pelikulak euskeraz, gero sartu zan, 80. hamarkadan ezer, gero, Aupa Etxebeste sartu zan, Telmo eta Kixi hor egon zian, horrekin ate bat ireki zan, gero ondoren etorri zian beste batzuk, gero etorri zan, 80 egunean, gero Loreak, eta gero beste, pila bat, eta nahi esan, ikusi dezakezu betikoa, botella erdi hutsik, erdi beteta. Nik argi eta garbi ikusten dut erdi beteta. Ze, erori daitekela edozein momentuan egia da, baina nun sinatu beharko zan hau 2001ean horrela egoteko. Eta nik uste dut hori baloren jarri behar dan zerbait da. Derrotismoaren, diskursoa askotan gainditzen du, realitatea. Eta uste dut, nere ustez behintzat ez dela hola. Pentsatu nahi dut, bueno, lan, txukun bat egin degula, ez? Eta horrek, suposatzen du denek, departamentu guztiek lan txukun bat egitea, ez? Bai, departamentu teknikoek, baina baita ere, aktoreek, gu zuzendari bezala, edo orduan, iruditzen zait azkenian, guztiok egiten degula lan istorio bat, ikuslegoari edo helarazteko, ez? Istorio bat, sentsazio batzuk, atmosfera bat, hori dana, ez? Eta pentsatu nahi den nolabait pelikula honekin lortu dala, ez? Azkenean, nolabait, ikuslegoarekin edo bat egin duela eta ikuslegoak nolabait istorioa erosi egin duela, ez? Batzuetan, egon daitezke gauzak teknikoki oso oso ondo eginda, baina beste departamentu edo beste area batean, asmatzen ez bada, agian ez dauka arrakastarik, ez? Orduan, bueno, nik uste dut hau danon, artean egindako lan bat dala eta danok gutxi gora behera lan txukun bat egin dugula, ez? Nik gehituko nuke, ez da umiltasunetik esaten dute, baina uste dut bihotza daukala pelikulak. Osea, badauka zerbait, gidoitik, hasita, aktoreak, iristen dana, ez? Badago zerbait hor, gaiak eta gaiak daukan garapena eta personajea daukan emozionalidadea eta egiten duen bidaia, jendeari ukitzen diola, ez? Hori esan da, ez du esan nahi pelikula, bihotza daukatenak arrakasta edukiko dutena eta edo kontrakoa. Ze nik uste dut pelikula baten bizitza, urteen poderioz begiratu beharreko zerbait da. Zenbat pelikula izan dian, kriston porrota, estrenatzen danean, eta gero bilakatu dian referentzialak denborarekin, indarra hartu duelako, ez? Garai horretan igual jendeak ez zuen konektatu, o gaizki estrenatu zan, edo ez dakit zer, eta orduan ez zan iritsi. Baina gero, igual 10 urte barru, ez jo, ze pelikula ni ikusle moduan askotan gertatzen zaigu hori, ezta? Orduan, zorte eduki dugu Maspalomasek, arrakasta eduki duela, eta baina ez balu eduki ere, bueno, ba, ni pozik geldituko nintzen, ze sentsazioa daukat, bihotz horrek edo ematen diola, ibilbide luzeago bat, ez? Hurrengo urteetan, espero dut. Bueno, nere kasuan, eta igual berekoia izango naiz alde hortatikan, baina bai nere hazkunde pertsonalerako nik uste dut, zerbait utzi didala, ez? Lehendabiziko aldia zan nolabait horrela, zeo zer hain esplizituki pertsonala kontatzen nuela, eta momentu batzuetan gaizki pasatu dut, baina gero estrenatu danean eta izan duen harrera ikusita, oso positibotzat hartzen dut, ez? Eta oraindikan denbora behar dut hori nolabait, distantziarekin eta perspektibarekin ikusteko, baina sentsazioa daukat, agian prozesua, bueno, goraberekin gogoratuko detela, baina geroko emaitza nik uste dut, bueno, oso positiboki gogoratuko detela. Alde batetik pelikularekin personalki asko ikasi dudala, pelikula guztiekin ikasten duzu, ze 2 urteek dia gutxienez zure bizitzarenak prozesuan, baina honekin. Nik esango nuke inkluso gehiago ikasi dudala, batez ere nire burua ikusten nun dagoen. Hau da, nola orain arte ikusi dudan mundua privilegio absoluto batetik, ez? Eta ez naiz kontziente izan, eta esplikatzen naiz. Gizona, zuria, heterosexuala, bueno, testuinguru sozioekonomiko on batean, ez dut ezergatik borrokatu behar izan. Esaten dut nere identitateari dagokionez. Beste gauza batzugatik egin dezakezu, baina nere identitateari dagokionez, arrain bat uretan ibiltzen den moduan, ez naiz galdetu hori ura zan edo ez zan ura. Orduan, hor asko ikasi dut, eta hori Maspalomasi eta Jose Mari esker da, noski. Eta gero, espero dut 10 urte barru, pelikula bizirik egotia, personen, bo, komunidadian, ez dakit nola esan, buruan edo, ez, aire horretan, eta sentsazioa izatea referentziatxo bat dala, momentu konkretu batzutan edo eztabaida konkretu baten, gauza batzuk kontutan hartzeko, ez? Guretzat askotan igual referentzia dian moduan pelikula konkretu hau, beste hau, gai konkretu bat gertatzen denean, etortzen zaizula burura, esaten duzu, jo, pelikula horretan hau gertatu zan, eta hori dago ondo, edo hori da interesantea, edo, ez? Eta horrek ematen dizu helduleku bat afrontatzeko beste gauza batzuk. Neri ikusle moduan, eta Jose Mari badaki baita, gertatzen zaigun zerbait dala, eta Maspalomasek aber hori izatea lortzen duen 10 urte barru.